Euskadi Irratia. Antxon Bastero, Antxon, egunon. Egunon, biruk eta baktek gozaldu aldute? Bai. Gozaldu egin dute, Ze gozaltzen dute biruk eta baktek? Biso kolakao. Kolakao. Eta bakte beti egitekin. Bestea, variado. Baldakite biruk eta baktek faktorian agertu behar dutela gaur? Bai, badakite. Ondo bizi aldira? Ondo bizi, bai. Bai, beti humorez ona, eta beti pospozik nik ez dakiz eratik, beti pozik, gertatzen ari da kalean, pandemia, ze kriston pandemia daukagun, eta aie beti barre egiten, bai, oso trasto egiten. Ane, Albizu, hola, egunon. Egunon. Zeintzu dira, biru eta bakte? Begira, pandemiaren hasierako itxialdian, martxoaren 14an, Antxon Basterok, Toni Lasal konpainiak, Trebiñun sortutako bi txotxongilo dira, biru eta bakte, 6 eta 4 urteko nebarrebak. Aurten ja 7 eta 5 egingo dituzte. Etxeko txikienei itxialdia arintzeko eta pandemiarekin lotutako albisteak kontatzeko sortutakoak. 100 emanalditik gora egin dituzte, online jakina, eta arrakasta ikaragarria izan dute, pentsa, Bilboko Moskotarra konpartsak sariare eman zien, milaka familiari itxialdian hainbeste laguntzeagatik. Joan Maria Aburto, Bilboko alkatearen eskutik jaso zuten saria udan. Eta orain, Manu, labur metraia egitekotan dabiltza, biru eta bakte. Beraz, Antxon, biru eta bakte zinerako salto emateko asmotan, Hollywooderako edo? Hollywooderako edo ez dakita da. Baina, gure proposamena da, Euskal Herriko etxian zartea, humorea banatzea eta ondo pasatzea. Arizarete, Antxon, hori da helburua, ez? Arizarete crowdfunding bidez dirua biltzen, ez da? Bai, hori da, ea lortzen badugun, crowdfunding, oso izen edo itxa arraroa da, eta, jendea ez du ezagutzen ondo. Gu gauz momentu enten jaz eginen pasa astean, astilinean, hasi zen gure crowdfundinga, eta, jasotzen ditugu deiak galdetzeko nola egiten dan, eta esaten diote adibidez, ni pagatuko dut bizun bidez, edo transferentzia bidez, edo ez da holan, eta zu sartuko zara hor web orrialde horretan, Berkami web orrialdean, eta zaiatu eta hortik koizle baten bihurtuko zara. Berkami plataforman sartuta ez da lagun genezake, Bai, erabaki dugu hori, Berkami badakizue, kulturen alde daude beti, eta proiektu guztia kulturen alde. Orduan gurea enpizatzen dugu oso leku ona izan zen, eta azkenean aprobatu egin zuten, eta zertu egin dugu hor. Eta okagu berrogei egun lorteko. Facebooken ere biru eta bakteren kontuan sartutan badago informazio guztia, ez da? Bai, hori da. 15 eurotik hasitako ekarpenak egin litezke. Bai, hori da. Horretaz, esteka edo linka edo lotura lortuko dute gure produktore, eta bideo edo labur metraia lortuko dute. Biru eta bakteri zinerako salto emateko laguntza eman nahi badiezu, sartu Berkamin eta egin zure ekarpena. Antxon, 21 urte dara matzazu txotxongiloen munduan eta antzerkiaren munduan. Hau bezalako egoera berezirik etzi zaizun egokituko, COVID-a iritzeen arte. Ze sentitu zenuen biru eta bakte sortze erabaki zenuenean? Ez dakit. Arrazoia duzu. 40 eta piko urte dituta antzesten, eta ez da gauza bera,
begira, ni beti kalean nago antzesten, bueno, pasau zen bebai, udan, eta, claro, hau beste gauza bat da, beste hizkuntza dauka, filma edo bideo egitea edo, bueno, pues ez dauka gauza bera. Ez dago publikoren erantzuna, eta, bueno, moldatzen behar duzu. Ja, esan duzu beti farrez eta pozi daudela, biru eta bakte, ez dakit zergatik izan duten horrelako arrakasta, zertan asmatu duten batez ere? Zein, Biru eta baktek zergatik izan duten horrelako arrakasta? Ni pensatzen dut, bueno, arrakasta, bueno, haiek agertzen dira gure ikuskizunetan bebai, bueno, bi ikuskizunetan. Eta ni pensatzen dut, justo pandemian hasi ginen bideoa prestatzen, eta, claro, momentu horretan, momentu egiten, oso duda ondia dugu, zegoen, jende artean, eta ni pensatzen dut, zen irtera bat, edo jakiteko, beste hizkuntza, beste bide bat, entenditzeko zer gertatzen zen kalean, ez? Ni pensatzen dut. Entzongo dugu pixka bat nola hitz egiten duten? Bai, hori da. Ai, zehaztuna diren, aitamak. Oie, garbituzkoa. Baina, jarri txaboia. Oie, eta egunero. Zehaztuna diren. Biru, zer egingo dugu gaur? Oibo, zenbat gauza. Pastel ederra egingo dugu, bakti, begira. Arrautzak, esnea, irina eta azukrearekin. Eta nola egingo dugu pastela, Biru? Baina, bate, zer egiten ari zara? Kontxo, ama, baina. Irina, borbarruan, kontxo. Haze komeriak, biruk eta baktek zera pastela egiteko, gozoa egiteko. Labur metraia nolakoa izango da, ze kontatuko duzu, Antxon? Principios bideo digitala egingo dugun, eta, bueno, pues, ja gure taldea handitzen ari da, momentu enten dapago, bueno, adibidez, begira, gure aldean izango da Felipe Zeleta pertsolaria, maioriko pertsolaria, eta, bueno, gidoia moldatzen edo, gero etuko dugu Iñaki Basabe abeslaria, Bilboko abeslaria, berak konpontzen ari da gai principala edo gai nagusia musikan. Eta gero Pampiñak edo presatuko ditu Toni Iglesias, Bilboko tira eta floja taldetik. Eta gero, bueno, pensatzen dugu igual, ez dakit nola esaten da, musika, sakoneko musika edo, bueno, musika osoa, igual edo bastara musikaria presatuko duen. Itxegiten ari gara berekin, eta zer. Problema da aurre kontue. Lotzen badu aurre kontue, argi ikiko dugu, eta ja, pues, hasiko gara ja serio. Horentxe, lehenengo gauza da, jakitea, aurre kontua agertuko da, edo ez. Bueno, esan dugun gizan biru eta bakte txotxongiloek zinerako saltoa eman nahi dute, eta saltori egiteko Berkami plataforman laguntza eskatu digute, esan dugu, Antxonek 40 eguneko epea dagoela diru ekarpenak egiteko. Antxon, Bastero, eskerrik asko, eta musia hundi bana biruri eta bakteri, eta sorteo labur metraia egiteko, Antxon. Eskerrik asko. Beste bat arte...